obra hau deitzen da Gasteizko hondartzak, Xabier Montoiak idatzitako eleberritik hartua eta Antion Lukuk egokitua. Eta kontatzen du Euskal Herria, Gasteiztik ikusita, 1936-tik 1976-ra, gutxi gura bera. Uste dut denontzako izan dela dimentsio hauetako lehen esperientzia, hola antzeslan handi bat, elenko handi batekin eta zuzendaritza profesional batekin eta oso polita izaten ari da esperientzia, nekagarria ere bai, baina denok ari gara asko disfrutatzen eta ikasten ari gara pila bat, egia esan, kriston plazera da, Simonekin egotea lanean, eta horrelako espazio batean, arrobia bezalakoa, noski. Ongi ulertu bali badut, ez dut, dantzertiko ikasleak eskatu zutela nik egitea zuzendaritza eta dantzertikoak ditu naute, irakasleak, ea egin nahi nuen, eta nik baietz eta proposatu diet hori, Gasteizko hondartzak montatzea, eta saiatu gira. Nik aski esperimentazioaren aldekoa naiz, transmisioaren aldekoa ere baita, eta orduan hartzea denbora bat ikusteko ea funtzionatzen zuen, eta ikasleak gogoko izango zuten ez nekien, holako zerbait montatzea. Niretzat importantea zelako euskaraz izaitea, euskal sorkuntza bat izaitea, eleberritik joaitea, zeren eleberriek bat asko kontatzeko gure munduaz, euskal munduaz, eta euskal antzerkigile batek egokitua, antzerkitik etortzen den norbetek egokitua. Eta uste dut momentuz prozesuan ongi goazela, goaz denbora nahiko mugatu batean, ikerketa egiteko, eta uste dut ikasleek eta irakasleek hartu dutela, beren ganatu dutela obra egiteko gure Gasteizko hondartzak. Nik uste orokorrean guztion izenan hitz egiten egia da izan dela nahiko polita ikusi izatea evoluzioa entxegugela batetik. Entxegugela honetara etortzea, baten egotea bi aste argiztapena teknikariak gurekin eskuz-esku lanean izan da nahiko aldaketa potentea. Orduan pozik, berria, baina hori gogorra ere gotein beste ordu egunero hemen. Hori Barakaldon maiatzak 2 eta 3 eta Gasteizen ekainaren 6an Feliz Petite antzokian. Etorri!